Alaba! Lidez dizut entzuten, etorri ona. Lidez zartagia sutan daukat, ezin naiz joan. Aita, lagundu etzeko lanak egiten. Zer da? Matematika. Ui, ni naiz oso trebea. Orduan zera ingo du? Lasai, irakurri ariketa. Problema da. Beste problema bat, asko ditut. Aita? Barkatu Lide, txantxa bat izan da. Irakurri mesedez. Ikerrek 8 zagar ditu. Konforme? Zagar erdiak jan ditu. Bai, tripontzia. Eta horien erdiak oparitu ditu. Tira, eskuzabala da? Orduan, zenbat zagar ditu orain Ikerrek? Erraza da. Aita, oso zaila da. Ez ikusiko duzu. Hasiran zenbat sagar ditu Ikerrek? 8. Erdiak jan ditu, zenbat dira hoiek? 4 zagar. Primeran, 4 jan ditu. Zenbat ditu sobera? 8ken 4 zagar. Bikain, zer egin du Ikerrek? Hoiekin. Erdiak oparitu. Orduan zenbat sagar ditu orain? 2 zagar ditu. Hori da, ikusten Lide. Asmatu duzu? Baina orain beste arazo bat daukat. Esan? Hainbeste zagarrekin gozea. 10 minutu eta afaria prest. Bikain.